Grabatzen ari garen unean arratsaldeko 8:00 diren honetan, Ezkurdiak eta Salaberriak lekun berrin jokatu duten lauterdiko txapelketa nagusiko norgehiagokaren analisia egingo dugu. Lehen jardunaldia izan dute biek ala biek ligaxka, baina gogoratu behar da Joseba Ezkurdiak gaurkoan izan duela lauterdian lehen norgehiagoka, Iker Salaberriak lehengo astean Mikel Urrutiko etxearen aurka kanporaketa gainditu behar izan zuen bitartea. Ezkurdiak pronostikoak bete ditu eta 22 eta 9 xeatu du Iker Salaberria. Hasieratik nagusi izan da, Iker Salaberria lekua ezin hartuta sakearekin min handia egin dio Joseba Ezkurdiak eta horren ondorioz 18 eta 1 aurreratu da. Bana joan dira eta gero 17 tanto segidan Arbizuarraren alde erori dira. Tantu horiek mota guztietakoak izan dira, Salaberriak galdutakoak batzuk, Ezkurdiak egindako sake beldurgarria beste batzuk, abiadura ikeragarriarekin mugitu du Joseba Ezkurdiak pilota, egia da, behar bada, pilotalekuak ere laguntzen ziola, izan ere Lekunberriko pilotalekua oso lurrazkarreko pilotalekua da, baina gaurkoan ikusi dena da beste behin ere Joseba Ezkurdiak bere hautagaitza berretsi egin duela. Geuk txapelketa hasi aurretikan favoritotza jotzen genuen Joseba Ezkurdia eta gaurkoan berretsi du favoritismo hori bete egin behar duela eta halaxe egin du. Lehen jardunaldi honetan Iker Salaberria txikituta utziz. Favoritoa zen, nabarmen xamar, 3 aldiz lauterdiko txapeldun izan da, noski normala da ez, baina egia da behar bada Salaberriaren aldetik ere beste irudi bat espero genuela, gaurkoan ez du ematerik izan, baina nik uste zerbait positiboarekin ere gera gaitezkela, ez, Iker Salaberriaren aldetik. 18 eta 1 aurreratu da Ezkurdia, eta hor burua hotz mantentzea, 22 eta 1 emaitza negargarri hori hain hurbil ikusita, eta Salaberriak ziur hurbil ikusiko zuela, hor burua hotz mantentzea eta psikologikoki norgehiagoka mantentzea oso zaila da. Eta nik uste Iker Salaberriak hori behintzat ongi kudeatu duela alde horretatik, eta behintzat markagailua itxuratu du, ez askoz ere gehiago, 9 tanto soilik egin baititu, baina bai behintzat 18 eta 1 hori zertxo bait txukundu. Gero 18 eta 1 horren ostean Iker Salaberriak sakea hartu duenean gaiztotu du, eta behar bada Goizuetarra ere pena horrekin izango da, ez? Azken zatian sakearekin hainbeste asmatu eta gero piloteoan bila joateko ahalmen hori eduki eta Ezkurdiari pilotak asko gaiztotu ostean eta abar, ziuraski pena hori ere izango du. Goizuetarrak ez gehiago edo beste une batean hori eman izana. Kontua kontu oso zail jarri dizkio gauzak Ezkurdiak, saketik hasi eta piloteoan askoz ere gehiago izan da, eta esan bezala hautagaitza berretsi du. Gero Iker Salaberriak esan dugun bezala norgehiagokan zehar zertzelada politak ere utzi ditu, hor sake errematean eta asko aritu da, baina asmatu duen arren, berandu egizen asmatu duenerako, eta ondorioz 9 tanturekin eta puxtarririk gabe itzuli da Goizuetarra. Hauxe izan da beraz, norgehiagoka honen analisia, Ezkurdiak lehen puntua, Salaberria punturik gabe oraingoz, urrengoan gehiago izango duzue, Ezkurdia 22, Salaberria 9. Agur!